Udaltopek Lasarte Oriako plaza berreskuratuko du 14. edizioan. Bi urteko etenaldiaren ondotik, Manuel Lekuona Kulturetxeak bi eguneko jardunaldia hartuko du 2022ko maiatzaren 12an eta 13an. Urtean behin daukagun zita berreskuratuko dugu, baita osteguneko bazkari goxoa ere. Berriro gure herrian, Lasarte Orian, topatzeko aukera izango dugu, horixa baita Udaltop, elkarrekin topo egiteko jardunaldia. Hortaz, atsegin handiz, gonbidatu nahi zaituztegu, esperientziak trukatu, hausnartu eta elkarlanean bide berriak abiatzera. Aurtengo izenburua, eskolak bakarrik ezin badu, zer eta nola egin behar dugu hobeto 16 urte bitartekoentzat hizkuntza politika egokia antolatzeko. Ba, adintarte horretako neskamutilentzat hizkuntza politika egokiak antolatzeko jarraibideak ematea izango da xede nagusia. Lortu dugu, ez da, gure gazte gehienen, aur gehienen eskola hizkuntza euskara izatea. Nire ustez, orain garrantzitsuena da, indar metaketa bat, danon artean pentsatzea, metodo bat, metodologia bat, zelan urratzez urratz lortuko dugun esparru hori guztiak euskalduntzea. Hasi ez da, ekosistema, ez, eskolaz kanpoko ekosistema hori guztia euskalduntzen, kirola, aisialdia, ingurune digitala, harreman eta lotura emozional hori lortu ezkero errazagoa dela nerabetasunean, ez da, 16 urtetik gorakoekin bestera bateko politika bat egitea. Iparraldean, azken inkesta soziolinguistikoaren arabera, populazioaren 100%a da euskalduna. Horrengatik hemen, hainbat desmartxa ere maiten ditugu, kopuru horren igan arrazteko. Olenik eskoletatik, hasten gira, eta gaurko egunean politika eraginkor baten ondorioz ikasleen 42%a elebidun sareetan da, murgiltzea barne. Haur zaindegietan ere saiatzen gira dispositibo batzuen sortzen, eskolatik kanpo edo aixaldi denboran ere elkargoak abiatzen du dispositibo bat artea euskaraz, gazteak eta horrek praktika dezaten artea, musika, dantza. Aurrek euskaraz ongi eta eroso mintzatzera iritsiko badira, euskaraz aditzeko eta aritzeko aukera asko eta askotarikoak behar dituzte. Hain zuzen ere, eskolatik kanpo euskaraz aritzeak emanen dio aurrari aukera eskolan ikasi duen hori sakontzeko, osatzeko eta barneratzeko aukera, eta importantena, bere harremanetara eramateko. Hizkuntza politika arloko eragileak ez ezik, hezkuntza alorrekoak ekartzeko saiakera egin nahi da. Publiko zabalagora iristea eta bi mundu hauek hausnartzen jartzea baita beste erronketako bat. Eta helburua lortzeko, bi berrikuntzekin dator Udaltop. Batetik, aurrez aurreko jardunaldia streaming bidezko emanaldiarekin osatuko da. Eta bestetik, berritzeguneetako hizkuntza normalizaziorako aholkularitza zerbitzuarekin elkarlana, egitaragua osatzerakoan ikuspegia zabaldu eta aberasteko. Importantea da administrazioen arteko sinergia bultzatzea, ez? Eta bueno, Udaltoperen misioa aurten hor kokatzen da, aukera izango dugu, ba orain arte egin diren hainbat eta hainbat ekimen eta hainbat ekintza ikustarazteko, plazaratzeko, eta etorkizunea begira hezkuntza sailetik daukagun lerro estrategiko bat hain zuzen hori da, ez? Sozializaziorako, aisialdierako espazio horiek arnazgune bilakatzeko, ba, elkarrekin bide hori bultzatzea. Alegin horretan, lau ardatz nagusi izango ditu egitarauak: ikuspegi orokorra, eskola, eskola orduzkanpoko jarduerak eta talde lana. Lehenengo biak ostegunean landuko dira, eta azken biak ostiralean. Jardunaldiaren hasieran aurreikusitako saioetan Udaltopeko galdera nagusiari erantzuteko eskatuko zaie Euskal Herriko hiru lurraldetako administrazio nagusietako ordezkariei. Letralarriz idatzitako hizkuntza politika horren ikuspegia luzatzeko eskatuko diegu, bakoitzak bere egoeratik eta mugetatik jarduteko. Eta beti aberasgarria denez beste leku batzuetako adibide eta ereduak ezagutzea, Kataluniatik izango ditugu Omnium Cultural eta Eskola Kontseiluko ordezkaria. Belaunaldi berrietako aurretan erabeak
euskal hiztun osatuak izan daitezen, euskarazko ekosistema bat behar dute eta hori gitzienez, irakaskuntza eta udalerrian gauzatzen diren eskola orduz kanpoko jarduera guztiak euskaraz eginez osatzea komeni da. Eta hori ze izango da aurtengo edizioko alegina. Bi esparru horietan 0-16 urte bitartekoek euskara hobetu egin dezaten egunerokotasunean aplika daitezkeen gakoak ematea. Hauek izango dira jardunaldiko bigarren eta hirugarren blokeko ardatzak. Udaltopei amaiera emateko laugarrengo blokea izango da eta hor taldelana egingo dugu. Taldelan horretan entzundako hoiekin guztiekin gidalerro batzuk egin nahi ditugu, nondik nora jo beharko genuken adieraziko dutenak. Eta langintza horretan lan egin nahi duen ororentzat izatea nahi dugu. Izan udaletako teknikarik, agintarik edo hezkuntzako eragilek. Izen ematea gaur zabalduko da udaltop.eus webgunean. Bi aukera daude, aurrez aurre jarraitzea, bazkaria barne, edo streaming bidez. Prezioa berriz aukeraren arabera 65 edo 15 eurokoa da.